Kaixo, ongi etorri jakindunera. Ni, Asier Riesgo naiz, Eibarreko atezaina, eta gaur aldagai bakarreko ekuazio baten ebazpena egingo dugu. Ikusten dezuenez, hemen antzeko gaiak batu egin behar dira. Orduan, egingo duguna da, zenbakiak alde batera pasa eta isa beste aldera. Orduan, zenbakiak eta isak alde batera pasatzerakoan, batuketa kenketa bihurtuko da eta kenketa batuketa bihurtuko da. Orduan, egingo duguna da, bi eta kenketa batuketa bihurtuko da, kasu honetan, eta isa beste aldera pasatzerakoan ere batuketa bihurtuko da. Beraz, 10 berdin, bi isa. Bigarren pausua izango dana da, isa isolatzea. Horretarako, hemen bi beste aldera pasatu behar dugu. Beraz, biderketan dagoenez, zatiketa bihurtuko da. Beraz, isa berdin 5. Bukatzeko, eragiketa egin egingo dugu. Beraz, isa ebazpenera pasatuko dugu, eta konprobatuko dugu ondo dagoen. Ikusten dezuenez, ondo atera da. Beraz, azkenean, ikusten dezuenez, emaitza isa 5 da. Hau izan da guztia. Gogoratu, web orrian eta YouTubeen jarraitu jakindun.